Laburbilduz, aurkeztu berri dugun ikerketa abiapuntutzat hartuta, 2028rako estrategia logistikoko oinarriak landuko ditugu. Logistika funtsezko atala da gure lurralde eta enpresen lehiakortasunerako eta Nafarroako S3, S3 eta plan industrialak nabarmentzen duten moduan. Nafarroako estrategia logistikoa berriz zehaztu eta garatzea da helburua, bai area logistikoko gaietan, nola zerbitzu logistikoetan ere, garraio intermodal eta iraunkorra bultzatuz. Horretarako ezinbestekoa da talde espezializatu bat sortzea, nun Nafarroako estrategia logistikoa zuzenduko duen eta ministerio eta gainontzeko eragileen arteko hizketakide izan dadin, bultzakada berri bat ematea Noain Iruña eta Tutera Castejon nodo intermodalei, lantegiei zerbitzuak emateko, eta trena eta errepidearen arteko osagarritasuna sustatzea. Trenbide azpiegitura egokiak behar ditu gaur egungo nola etorkizuneko beharren arabera.